alkatari. Gaur, Basatzan. Eta astero lez, hemen txegauz gure elkarrizketa zoro eta maitxatu honetan. Eta gaurko honetan, gonbidatu berezi bat, ganera zuzen ona etorri da, bertaratu intxaku, hemendeko gaurrez aurre. Eta beste barik, arratzaldeon eneko barreta. Arratzaldeon. Ondo etorri. Eskerrik asko. Basatzan, bizikletako mendi martxako ardura dune. Ardura duna inbeste ez dut uste, Antolatzaile. Niri alan saldu uste zuen bintzat, ardunen zarelakuen. Marroiek dana niretzako. Eta, bueno, espliko izkuzu, zer da Basatzan. Azkenien mendiaztie barruen dauen mendiko bizikletako martxa bada. Ez, aurten aurreko urtietan moduen, aurreko diseinu moduz, ez da nixen aurreko urtien, Angelmaneko laguntziegaz, eta, bueno, 26 kilometroko ibilbide, bueno, mendiko ibilbide, itxidegu nor. Eta esan bilagune da, hori, esan duzu moden, mendia hasti dela aste honetan, orduen saldaik bai partatzen dagoela... Saldaik antolatzen dau, nik be laguntzen dutziet pixkatxo bat gauza batzuk antolatzen, eta, bueno, saldaik egiten dau antolakuntza, eta kristo guztiz. Eta zuzara ekintzonen zerebru edo? Zerebro gitxideko nik, Zerebro gitxideko nik. Manaierra. Zaten da bururik ez da benien hankak erabili behar, nik hankak asko erabiltzen dudaz. Eta ontzu entzun dugu moden, mikrofonuek itxalet jagoen bitartien, berbein jogu apur bat, eta nahiko partaidei datorrez, izkrizinuek. Bai, ez dakit pandemia honek gentiek zoratu inaben, baina lehioatik, ez dakit pare bat deituztie kanpotik, una loitiko asmuaz, eta ez dakit pizkatxo bat, esperot, hainbeste gente zetorti. Tamainan, dana tamainan egin bida. Bueno, uste hemen jorretan deko guzen parajietan, zementan jente gitxak etorri hobeto dala, ez? Bai, baina neurrizen, dana neurrizen. Antolatzoia baten arduri igual lartxu, ez da? Claro, bestela gente lar badau, ba... A ver, igual, ambiente larre yengo dan gero tercer tiempon, da gero argi... Hori ikusten donik peligro, tercer tiempon. Eta, zelan sortu zen ideia hau, Ilorretara, mendiko bizikletakin martxa bat sortziena eta... Bueno, gauzie, hasi zan, mendiaztiaz hasi zan. Batez be, mendiazti antolatzerakoen beti pentsetan du, mendize berezta, hanboto edo, baina, bueno, ekintza desberdine dauz mendizeen egiten dienak. Ez bakarrik ibili, aineketan modan jarri dan aineketan trail edo hori, eta pizkatxo bat gauza desberdin bat eta danari... Dana abarketi harren, pizkatxo bat, nik uste. Zozer ezberdin eta paguran edo? Bueno, ezberdin ez, mendi bizikletako martxak beti egon izen die, baina, bueno, pizkatxo bat mendiaztiez bakarrik lotzie, mendizaz, hanboto, esan gurote bakarrik ibiltziaz. Ba, oinezkoetaz aparte beste sozetara joteko bai, ez da? Hoxe. Horregatik bai, gero arratzaldien egiten den gaiandako igoeri sartu da, pizkatxo bat, gauza, mendize ez dala bakarrik gauza gehiago diela. Bari haue? Bai, hori esango. Macedonia. Tutti frutti. Ondo, eta ez dakit, beste gauza galetzeko izin dut astu bat, gerten da ondo prepaute garriko eta... Geuse bat gure jakin gure nukenik, zenbagarren edizinue da, egiten dozuena? Bueno, hor dau, truku edau, kartelin bosgarrena jarten dau, baina bizikletana azkeneko bizek ez dien, baina bosgarrena jarten du, eta bestela matematikan txarra izenaz beti, así que berez iruen jie, baina gu bosgarrena ditu. Hoxe. Gero mendik 10 urtera hori astu ingo da, eta ordu 10garrena izango da, así que ez da, importa. Eta igezkuk eta ondo joan die? Bai, oso ondo. Behin, lehenengoko urtien izen zan, basatza. Ze etorri ziren zenbat, 30, baina egon zan kriston eguraldi txarra. Doize. Eta, bueno. Por ejemplo, basatzak zesan gure dago, onundi ator berbia. Jo, basatza ni beti... Hau poier. Oie, a ver, hau no kekarri dago. Bera etorri da. Es que dana ez teiz galdera, zer izu, galdera inkomodu ben bidie. Hoxe. Beti, oierre beti gartu nire zan dozte zuen komodo gongo nintzena,
Bueno, baina barrui laguntzeko basie lokatzati dator, eta Hoxe. pasatzen lokatza hartien izango zen, ez? Pizka traduzinu eiki harren. Hoxe, hori zan... Beitxu, Esan gure Hori nabena, izan eh? gure nabena. Hori zan gure naben. Pentsaute karriot, baina... Esan gure nabe, baina jate urten. Hoxe, gaina neuk asmatu naben, así que... Eta pasatzen, esan zu, 25 kilometro inguruko rekorridu dela. Bai, hori markauzte GPS-i, baina, bueno... Pizka pasautzen, ezta? Zeuri Bai. markautzu GPS-iek? Bai. Osea, Eta- oso horik indozu rekorridu. Bueno, beste galdera. Bai, Ander, ez da jakin kontentan zimagarren edizinu edan, así que zima kilometro... Bai, 25 di, Lehen 26 adozu. 26, 25, bueno, segun, gero metan, 30 esangoaz, baina... Ez, 26 inguru ziren, baina, bueno, egon gara aldaketa batzuk egiten... Azken orduko, Bai, hoxe, zeu egon zinen, ez? Ikusten. Bai, entrenaz apopilo asko kino zuzela, erruti preparetako. Bai, danak aurretik, nik agintzen eta ino kasori pez, baina, así que... Enju, zeo zer enju. Orduen bizer baten bate gerturatzeko bada, eta espadaki... Hemengo rekorriduen nondi norako hori, ze sorpresa topa baldau. Hori, gorde dizesela injerrak, ze azkenien enzerrona erba dago. Bueno, enzerrona, bizikletan ibiltzi, disfruta hoin bida. Eta, disfrutetako torteko. Eta hankako gortzeko. Eta Bakarri leixaz ez, nobera be Bada gogortengo. espada ez, barrenku igoten iner batzuk gorde izela, Bai, geroko be bai, geroko be bai. Leixi harren ondo, tripi barri ondo betetako, ez da? Hoxe. Aurreko edizioetaz konparaute, esango zainoen dela errezagoa edo gatzagoa edo zer uste duzu? Ez, rekorrida asko ez da aldatu, Inoz salidako zati bat, bronka pilo bat ikuina esan, beti danak egie. Eta aldatu hasierako eta gero bukaerako zatiz, oin eukalitu sartzen dabiz, eta... Eukalitu ez azizea dakar. Hoxe. Pista Hori zaharrak izan gure. tapau. Eta orduen landa batetik pasau bihu, eta aldatu ina bai hasiere eta bukaeri. Dau ez dakite pixkat ez jakintasunetik, usteot honako gauza batek antolatziek, eko duzela bere alde txarrape bai, eta usteot jente askoren terreno pribautatik pasauko dala martxie. Bai. Eta holan jentik laguntzen dau, edo zelako arpetxega sartzen dau? Egiz esan, bi baimen holan eskatu duz, ze pasetan da, martxie landa batzutatik, eta bardinena izen da, leku desberdinetan bardinena. Osa, propietario bardina. Terrateniente! Hoxe, bintzat maneja biten doz bardinek, eta oso ondo. Nik uste naben alternatibi topobiko sala, edo... Zebakizu, baimen askatzen duzu nien zerrekin zenken, ez? Errezena ez ez aukitzu zen, Hoxe, eta bueno, bai esku gino, orduen, horra partetik oso ondo. Bueno, pues garri bintzet. Bai. Inguruko jentiek honetan eskenien kolaboretako era ezberdin bada, ez? Zati, bueno, paso zeitien nire landatik, ala Hori ez dut nire esaten, aletxu baina... sentidu ingo dau. Bai. Oso ondo. Eta, ez da nazten jaten niri. Ekin jo prest, eta eneko entzuna azte txintzatez niri. Bueno, ja, zu bitartien, hasieri aldatzeko arrazoi esan duzu tapoi egin zala, ezta? Ez, lehenengoko urtien engainun amatzatik eta amatzatik gora bai egin gaina izen zen Eurixe botalien egon zanien. Itzela, ganera. Bai, eta han bai egin zen tapoie, kriston tapoie, eta asko badauz, Eta aldatu gainun gero garai San Juanera igoten zen pista bat, eta horrek kriston aldapiokon. Eta bakarrik batzuk algainun. Algaino. Altuenak ez da? Hoxe, nire moduko... Altuek. Ez. Hau benetan ezin jagota. Eta, bueno, hori nahiko eskasa zan, zen jenti bajatu itxesan bizikletatik, orduen hori aldatzeko azkeneko momentu nizen da, Zego azkuendako... Doize, eguazten nien izen. Hoxe, eguazten nien izen zan, orduen... Eguazten martitzena. Bai, hoxe. Eta nik uste hobetu egiten dela. Hortik, bidie holan jenti pizkatxo bat bizikleta ganien dago.
Bai, eta nik esango neko bai, ja pistara eta enzerronetara altzen zanerako ja nahiko desperdi gaute dagoela jenti, ezta? Hoxe. Aurretik doezenak Ambulantzizi aurrien da. tarte gehiadeko batetik bestera Hori goteko. da, aurretik doezenak ja aurrien dauz eta atzetik doezenak ja atzeu dauz eta bizen bitartien. Osea, komentariz jo horri letra txikixi irakurtiaren unai niko atzik jungo zaila, ezta? Bueno, segun, ni segitzeko... Ondo dabil, fuerte dabil. Segun aldatzu bera bada edo gora. Aldaz bera, aldaz gora baino txarra una bila espaldizien mendikuaz. Argi. Doi fe. Eta holako karreretan, eun partaidetik gora esan dozu, danok bizikletakaz edo ikusiko dugu jentie pedaldun motorrakaz be bai? Bai. Motocikleta? Motocikleta. Ziklomotor da, ez? Horretarako karneta bida ero ondino ez? Segun zilindrada. Gaur egun libre da, baina, bueno, Strabak ipinen moduen hori e-bike da, ez? Bai. Esaten zabiziena. Bai. Batzuk ipinen dabe ride, ride ez, e-bike, bale? Vale. Eta gero, Etxeita azarre, etxeita azarre. Cojo, nabillozte. Pasatzan, estraba, no seke, pum, panes, ordute 45 jot, ja, no te jode, con un ciclomotor. Hemen ipini bidana da... Bueno, orduen zalantzan badu baten bat, biziketa elektrikoaz edo e-bike bategaz, parte hartu like? Bai. Inongo zalantza balik. Bai. Baina estraban ipini e-bike, eta... Hoxe. Pini Lo único kontuz etxeitegaz, uste jongo da navajilla bategaz, errebera. motorrak apurtzen. Berarpeixe ikusitxe, bai, vamos. Horien bidizia, Eta gero, kondizioarikoa da, o bizikleta fresi zue, badu limite bat beti joitxiko ez. Benetan, hau ezin bota. Zelako galdera lehelo egin da zen honek, Osa, gitxienez bizikleti balitxo bidau euro bat. Gitxau ez? Ez dakit da, ozen, gitxeoko, 5.000etik gorakoek etorriko dio, bai. Hori ba. Nahizik, horrepe, ez dakit, bizikletik endu edo... Ode ostu, igual. Ostu, bai. Igual kontrabatistak egongo die basuen, horre, palo bategaz, eta pastan anima, ta! Venga, bizikleti etxera. Ez da petxarra, bai, pasaron nire terrenatik. Bueno, eta denboraz ez dakiz lango izan, ondo gabiz? Beti ondo. Tenik ondo gabiz lan ino. Bai, galdeak amatxean zuzenien, amaituko. Eta, bueno, anoa guniek eto zen zen da, abite jamentuk egongo dier... Anoa, ikesin haben, Ez dakizien zer zan, anoa gunie. Orduan jentie tranquil etorri leike, ez? Ez da segarri behar 8.000 barrita poltzi juetan, eta... Palmeritak eta egongo die laiziar. Osa, platano txarri bat baino gehiago egongo da. Bai. Ondo. Zuretzako ez, Ezagunen dago bapes. A ber, jente asko dauen eta ez da bendanan dago. Eta ez dakit ondo txartu nahien, baina ustot, anoa gune hori egongo dala irrati honi isina ipinotzen leku bardin-bardinen. Hoxe, eta maixen inguruen. Maizen inguruen. Arrisko mai bat, nahiko historikoen. Hoxe, hori. Baten histerrien dauen mai bardinen. Bai, horren aurrien egongo da. Eta, bueno, astiro elkarrezketak biribiltzen joeteko bate parte hartu gora, ondino saso ez dabil, ala oina... Bai, bizarre beratziretatik aurrera, inskripzioek izen emateak egongo dira. Izen emateak? Izen emateak. Eta 10 laren gitxia arte. Eta 10etan, espero edo egun puntual azti. Bai, izortu nahiko puntuala gara, ez da? Izena emonda deko unok, ze orduten gerturatu bigarara. Zuri izena ikusiot, así que zuk beratziretan laguntzeko. Beratziterdi kafetxo bat hartu eta urtetako? Hori, kafie egongo da, kafie gureine. Bai, karteli nien pinen dago, ez? Armozu egongo dala. Hoxe. Ixe ez tote karten, sastu inata, etorri nazona erdi berandu. Vamos, al límite, betiko modu. Bueno, orduen esan duzu moduen, bate matuen zalantzan badau eta goguekin edo arantza horregaz etorteko, badaki, animado etxela. Etorri etxela, urbilo etxela askondora, ez? Askondoko superkarpara. Karpara, nik invernaderu ditzetu horre. Bai. Behin Lehen asfaltu bulebarra dago, esaten dutxun. Bai, lehenko bulebarra sarrera. Beverly, bai. Hills. Bertan bizi gineno, bai. Hori da, eta bertan batuko gara, ze Hori da. ni be zertxarrik ezpada bertan egongo naz, eta handik martxeri ekin gotzegu. Ba, ikusiko gara. Eta ondino azkeneko galderi. Hori. Ondino zaiti eskapa barro. Eta uste du galdera honetan zer esan asko monaldo zuldezuk, ze Aitor Pekatari da, gure elkarrizketan titulu, Aitor Pekatari. Eta ondo dakizu moduen... Makina pekatu nire ikusi. Abadien ofizinan zauz, eta guk abadien ofizin hau Aitor leku. Ipiniogu. Eta honak hartzen duen gonbidatu bakoitzari esatzegu, gitxienez, bere bizitzan ziarreniko pekatu emate aitortzi, hemen laixia erratirako. Barru bataz niko da, Bat gitxienez. Bat. Hemen einako pekatu, Guruzun lekoen einiko, Baina politi izango zan. Politi izango zan, berda einiko, Eineko gara. Lehen hemen goizien egoten zan,
saloitik, beste hemen iruetxe bazien ba, beti pasetan ginen eta abadieri bertak egiten esan patatak eta oztu iteotzegu zen. Hostia, esara lehengu hori zaten dagoen. Ez que hori da, horrepekatu ez da balizio, Ez dago balizio? Erlak kontaute deko. Zaldaiko beste kide batek, bardine kontaba, bat? Ba, behitu, oitxuri esan. Orduan, Gero oitxuri saloien esan, tortilla patata zeiteko. Klaru geratu da hori pekatu egin zen duela, baina... Bueno, ez da bate balizio, baino gehiago, Isabela Beste bat. generazio guztiak egitea Orduan beste bat. Jo, ba, ez. Eta hainbatengo zendu esan amen zuek, Bai, baina oin ez dakit. Zuke, emetik metro gutxire plazan be pekatu batzuk egineko izan. Batzu bai. Venga, bat. Jo, ba, ez dakit ze, erreza. Venga, bai, ez aitle lotzatu. Lotxa gitxideko, guinon, ni peti, Ez dakit. Hori pekatu eguen, lotxe etxo gite. Ba, bueno, bai, behitu. Oinak ez dauen, ja oin hemen horrien etxiedeko zela, lehen oitxuri esan, San Miguel inguruen, ni txapligo oso salienaz, eta lehen generala gotezen, baina nabil izaten oin dela urtiek, ja preskrito, Ha preskrito. Ha preskrito. Ai, Dios, la que se lió. Eta, bueno, jo, ba, zienen konturatzen, bau esan txapliguen arduradunak eta bartzen gainu zen batzuk, ni eta beste batzuk egoten ginen, tartien, eta, bueno. Etzinen bakarra esetan. Eta, saiatze ginen, generalera heltzen zan txapligo, baina zan investigación beba izan. Zan investigación... I más D. Desarrollo... Ondoa fomenta esto. Eta... ¿Qué eres, el comando Gallanda? Horrego esan, etxe zuri bat bebauen, lehen, eta saiatzen ginen ebitetan, eta, Seguru ebitetan saiatzen zinen. eta ber, generala heltzen zan. Etxiri noke emon, ez? Eta, bueno, estadistika batzuk egu esan, ja, gero. Eta non la llega usan edo ez? Tabla del este. Hori, ze... Estadistiki, bueno, badauz... Eldu dienak eta... Ba, eldu dienak, eta batzen, bueno... Bidien geratu dira. Hoxe. Bolitxi zentu zan, Baina... Bueno, pekatu original bat, oinartu olakorik ez dago entzun. Piroteknia eskuetan eta... Oye, datorren San Migueletan ez tozti, txiko. Txaplik hori botaten. Bueno, Upai, harrapako zu hor Zuepai, vale. Baina oine etxe bloke handi bateko zu horrien. Bai, oin beste estadistika batzuk egin daz. Oin nik ipiniko zut hemen beste barrioa, beste proba barrioa plazatik, ipini barre donin etxaron duen, eta herrirantza ikusten den lehenengo tabernieri, ia haiegetan den taberna horretara edo ez. Politxe izin leke, Bueno, vale, desafizio hartute. Ondo. Ba, honegaz amaitu itzuten mongo gaurko Aitor pekatari, eskerrik asko neko natorri arren. Invitete gaitik. Placer bat. Ia bizer danak borobil urtean dauen. Hoiz. Izena mondoen danak ondo amaitzen den martxa guztize. Eta zuek ekarritiko anaguneko madalenak, txokolate, kafe eta inguru guztize gaztetan dien. Bape sobra barik. Da beste barik, eskerrik asko eta agurreneko. Zeberi, venga, eskerrik asko, ahor. Ahor.